Bueno, zalantza pixkatekin, zetegean bariatuko. Saltillo itxasuntzia, o belauntzia, hobeto esan da, daukagu gure atzean. Saltillo zer da? Bueno, gaur egun da barku eskola bat, nautika eta itxasontzi makinetako goi eskola teknikoko barku eskola. Eta hemen unibertsitateko ikasleak, eskola horretan ikasten dauzenak, aukera daukate, hemen euren praktikak egiteko. Zer nolako praktika, zer itxasuntzi handietan lan egiteko prestatzen ari dira? Bai, hau barku bat da, orduan maniobrak, nahiz eta barku handia edo txikia, izenak eta berdina direz, amarrak eta berdina direz, lema berdina da. Beste inertzia batzuk eukiko da eze barku handiak, baina hau da, esaten dugunez, eskola barkua, eta hemen puntu importante bat da, eurak egiten dutela dana. Merkantetan, eurak egiten dutena da, begiratu zer egiten duten besteak, ez? Eta, bueno, juten dira ikasten, baina eurak, ez daukate holan erantzunkizun handirik. Eta hemen eurak eramaten dute, barkua dana da lema, makine, orduan, ni pentsatu komplementario dela Maria Merkanteko praktiketan ikasten dutenarekin. Se quedan ahí solo los de la Zodia, que el resto preparaos para izar mayor. Ordu bete dala edo irten geha Hondarribiko portutik, eta momentu hartan jendea lanean ikusi dugu, jota fuego, eta orain lasaitasun pixkat. Bai, normalean portutik irteten garenean, eurak egiten da maniobra guztia, irteterakoan belak igoten ditugu, eta ja belak gure dugun moduan dauzenean, guardizetan iminten gara. Barkua nabegaten dau 3 guardizegaz, orduan oraintxe berton talde batek, 4 edo 5 ikasleko talde batek dira barkua eramaten ari direnak, ez? Orduan begiratu duen beste barku batzuk etorten badire, zeia nondik joan, haizea nondik datorren eta eurak eramaten dabe. Kaixo egunon. Kaixo. Hemen ze ikusi zaituztegu egiten itziar? Hasiera batean, latitudea eta longitudea apuntatu egin ditugu, eta gero konpasaren bidez gure kokapena islatu dugu mapan. Praktikan jartzen da batez ere guardien asuntoa. Maina merkanten jartzen dira 3 guardia, 4tatik 8tara, 8tatik 12tara eta 12tatik 4tara. Hemen jartzen da bidaietan batez ere praktikan hori. Eta gero bai, konbibentzia eta hori bai asko lantzen da. Kokapen hartzea, navegazioan partia hori ere bai, nondik bazen, nondik nora, rutak hartu, horako gauzak bai, hori berdinak dira. ¿Por qué se te ocurre estudiar ingeniería marina? Karrerak nire lanarekin harreman handia du, han egin daitezkeen mantenu lanei dagokienez. Gas plataforma batean egiten dut lan. Ez da ontzi bat, baina antza handia du. Ontzi bateko makinen oso antzekoak dira han ditugun makinak. Unibertsitateko karrera bat egin nahi nuen. Matematika, fisika, numeroetara bideratutakoa.
Eta karreren zerrenda begiratu eta gero, deigarria egin zitzaidan bakarra hauxe izan zen. Belaontzi honek dauzka ia 1 urte. Bai, 82 ditu ja. Teknologiak 1 urte hauetan izugarri aurrera egin du. Komunikazioak eta esan da elektronika gaurkoratu dugu. Eskolauntxia danez, sartuten ditugu merkantetan ikusiko dituzten teknologia. Orduan, GPS-az aparte, dekogo AISA, radara, ploterrak, kartak elektronikak, pilo bat eta eurak direz hemen ibiltzen dituzten. Zoragarria. Ona. Bai, lastima izenik ez da. Bueno, beste bat tenia etorten zaion ostabe. Ia, gustora. Eskerrik asko. Bai, Bueno, urren arte. Gero arte.